Gorputz-gela sortzen da galdera batekin, dela ikasleek institutuetan ze leku dauzkaten pausa bat egiteko edo nola dauden identifikatzeko edo momentuan behar duten hori erantzun bat eman izateko edo. Eta hitz egiten dugunean gorputzei buruz, hitz egiten dugu ere ongizatearen buruz, modu zabal batean, alderdi emozionala eta alderdi fisikoa ere bai. Eta, gorputz-gela izango litzateke institutuan espazio intimo bat eskainiko lukeen leku bat, momentu jakin batean ikasle bakoitzak behar baten arabera, espazioetan baliabide eta espazio motaren arabera ekintza edo modu desberdinetan egon daitekena. Eta ideia hau Hernaniko institutuan gauzatu dugu, oso garrantzitsua izan da zentroaren erantzuna, beraien prestotasuna eta beraien implikazioa, eta egin duguna da dibatzeko bateko ikasleekin aurrera. Bai, prozesu parte hartzaile bezala planteatu dugu, ez? Azkenean, alde batetik, beraiekin aztertu ahal izan dugulako zein dira beraien beharrak edo zein dira beraien errealitatea, ez? Modu batera esateko. Beste alde batetik, behar horiei erantzuteko ze baliabide edo ze ezaugarri edo ze elemento behar dituzen pentsatu ahal izan dugu, ez? Eta nolabait, gero espazio bat eraldatzeko azken urratsa ere haiekin diseinatu, ez? Egia da, edozein prozesu parte hartzaileetan gainera emaitza bat egoten dela, baina prozesua bera ere dela garrantzitsua, ez? Azkenean jabetu egiten direlako agian lehenago hain presente zituzten gauzetaz, eta horrek ere ekarri dezake gainera espazioa bizi mantentzea eta beraiek ezagik nola esan. Baina barneratuta edukitzea espazio horrek ze eskaini dezaieken, ez? Gero ikusi beharko da ere, urrengo denbora nola erabiltzen den, prozesua ez da hemen amaitzen, noski, hau lehenengo urratsa besterik ez da, eta hau ere beraiekin aztertu beharko da, ze aldaketa izan ditzakeen, edo ze hobekuntza, edo dinamikak ikusi beharko dira, ez da.